Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, zure semearen humilazioaren bidez, gizaki eroriak jasoarazi zenituen. Iguzu zure jarraitzaileoi benetako alaitasuna senti dezagula. Eta pekatuaren esklabutzatik askatuak izan diren guztiek jaso dezatela beti ereko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik. Matxondo mardula zen Israel, fruitu ugari ematen zuena. Zenbat eta fruitu gehiago, orduan eta aldare gehiago. Zenbat eta lur aberatsago, orduan eta zutarri sakratuak dotoreago. Banatuta dauka bihotza, eta orain ordaindu egin beharko du. Jaunak berak hautsiko dizkio aldareak, lurrera botako zutarri sakratuak. Orduan esango duten, ez dugu erregerik, ez dugu eta jaunaren begirunerik izan, baina erregeak ere zer egin dezake guretzat. Samariarenak egin du, badoa haren erregea, ezpala ur azalean bezala. Ondatuak izango dira muinoetako sasikultu lekuak, Israeli pekatura eragin ziotenak. Sasiak eta larrak hartuko ditu aldareak. Orduan esango die mendiei, estali gaitzazue, eta muinoei erori gure gainera. Erein zuzentasuna eta maitasuna jasoko duzue. Landu soro berria, jaunaren gana joateko sasoia duzu eta bera etorri eta salbamena isuri bezaizuen euria bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu arenaia. Zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu arenaia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek 12 ikaslei dei eginik ahalmena eman zien espiritu gaiztoak botatzeko eta gaitz eta gaixo guztiak sendatzeko. Hona hemen 12 apostoluen izenak, lehenengo Simon, Pedro deritzona, eta honen anaia Andres, Santiago Zebedeorena, eta honen anaia Juan, Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo zergalaria, Santiago Alfeorena eta Tadeo, Simon Zelote eta Judas Iskariote, Jesus saldu zuena. 12 horiek bialdu zituen Jesusek, eta ohar hauek eginez. Ez joan gentilen lurraldetara, ez sartu Samaria herrialdean ere. Joan ordea Israel herriko ardi galduetara. Bidean zoazela, iragarri gertu dela zeruetako erreinua. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. 12 apostoluak nola aukeratu zituen Jesusek entzun berri dugu. Eta hain zuzen ere pentsatu behar dugu, ze toki berezia eman nahi izan zien Jesusek apostoluei. Guk
Eliza nolakoa den deskribatzeko 4 ezaugarri aipatzen ditugu. Eta esaten dugu Eliza dela bat bakarra. Eliza dela santua. Eliza dela katolikoa. Eta Eliza dela apostolikoa. Hain zuzen ere, 4 ezaugarri horiek ditu Eliza. Gure Eliza nolakoa den, hau da, jainko herria. Kristoren gorputz mistikoa, baditugu olako ejemplu batzuk. Jainkoikoaren artaldea bezala Jesus hartzaiona dela. Talde hori adierazteko 4 ezaugarri hauek erabiltzen ditugu. Bat bakarra dela esaten dugunean, esan nahi dugu, Jesusek artalde bakarra duela. Egie da, sakabanatuta dagoela. Egie da, badaudela zismak eta badaudela herejiak eta separazioak, baino Jesusek artalde bakarra nahi du. Eta ez du behar, Jesusen Eliza bakarra dela. Nolabait ere separazio maila diferentetan daude, baino edozein kasutan gure helburua beti izan behar da elkarrekin egotea. Eliz bakarra osatzen bai dugu. Eliza santua dela, esaten dugunean ere entenditu behar dugu. Horrek ez du esan nahi, bere partaide guztiak santuak eranik. Askozaz ere gutxiago ere, pekatariz osatua baitago Eliza, eta danok pekatari gera. Baino, aldi berean, santua dela esaten dugu, fundatzailea santua delako, Jesus. Eta bertan santifikatzeko, santu bilakatzeko medioak daudelako, Jesusek bertan utzi dituelako. Eta sortzen dira baitere, bere barnean zenbait santu, eta historian zehar, santu handiak sortu izan du dira, batez ere Jesusen berri hori barneratu eta jainkoikoaren graziaz bizitzara eraman izan dutenean. Katolikoa dela, esaten dugu, unibertsala dela adierazteko. Griegoz katoliko unibertsala da, eta horrek ulertzera ematen digu, Eliza ez dela bakarra hizkuntz bat egiten dutenentzako, edo pentsamolde bat daukatenentzako, edo arraza batentzako, edo herrialde batentzako. Ez, horregatik oso importante izan du da historian zehar bereiztea, zer zen kolonizatzea eta zer zen evangelizatzea. Kolonizatzea, normalen kolonialismoa eta Europako potentziek eta inolakin dituzte beste herriak homogeneizatzeko edo haien antzeko bilakatu arazteko. Beste kultura predominante bat eramanez. Evangelizazio ordea kontrakoa da. Batzutan egia da, arriskuri egon dutela, baino egia da, eta gauzak bere zea justuan esateko, misionari asko eta asko izan du dira, benetan integratu izan direnak beste kulturetan. Eta esate baterako, arkitzen ditugu hizkuntza askotan, garai batean eskribitzen ez zirenak, aurreneko testuak izan du dira katezismoak eta mezaliburuak eta hain zuzen ere doktrina erakusteko zeak eta misionari asko gramatikak eta mundu osoan zehar horrek adierazten digu evangelizazioa izaten dela toki bakoitzean sustraituz. Eta gero ez dugu konfunditu behar, eta hori oso importantea da, unibersaltasuna, katolikotasuna kosmopolitismoarekin. Hau da, ez du esan nahi unibertsalizateak kulturak mespretxatzea, importanteak ez balira bezala, horien gainetikan egongo bagina bezala ez. Elizak maite duen eta Jesusek erakutsi digun unibertsaltasuna da kultura bakoitzean sustraituz. Bertako mentalidadea, bertako kultura barneratuz, hain zuzen ere, eta evangelioa hortan sartuz. Horregatik, kristau unibertsaltasuna sustraitua da. Eta kultura guztiak estimatu eta bultzatu egiten ditu. Eta hori oso importantea da ulertu ahal izateko jakina beste kulturen kontra jarri gabe, danak maitatuz, baina bakoitzean txertatuz bezala, evangelioa. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, apostolikotasuna. Eliza bakarra, Jesusek osatu duen Eliza apostolikoa dela. Esaten dugu, hain zuzen ere, apostoluen zutabeen gainean eraikita dagoelako. Eta honek ulertzera ematen digu, hain zuzen ere Jesusek aukeratu zituela 12 horiek, oaintxe entzun ditugun 12 giza seme haiek
bere doktrinaren edo bere berrionaren eta berak egindakoaren eta berak esandakoaren eta batez ere bere piztueraren testigu izateko, lekuko izateko. Eta horregatik Jesusek ere aukeratu zituen pertsona normal batzuk. Beren zailtasunekin, beren esan genezake mugekin, pertsona normalak beste edozein bezala. Eta are gehiago, ez zuen bilatu halako jende importantea edo bere garaian halako influentzia edo itzal berezi bat eduki zezaketen pertsonak. Eta nik esango nuke propio egina dela. Ez da Jesus ez zan joan bilatzera, ez dakit, erromatar militar importante bat, edo Greziako jakintsu bat, edo juriste importante, ez zituen holakoak bilatu. Arrantzaleak, zergabiltzaile bat, beste oso jende xumea, oso jende sentzilloa. Guk ulertzeko Elizak dauken zabalkundea ez dela bere modu humanoan zabaltzen baizik eta Jaungoikoaren grazia eta Espiritu Santuaren bidez aurrera dijoala Eliza. Eta horrek ere konfiantza eman nahi digu gure buruak mugatuta ikusita ez dela gure esku baizik eta inalak egin behar ditugu jakina Jesusekin kolaboratzeko, baino jakin behar dugu Jaungoikoaren graziak ematen diola bere indarra Elizari eta horregatik dijoala aurrera. Eta Jesusen nahi izan zuen 12 apostolu horien lekukotza, testimonioa izatea gure garaietaraino aiatuko zena. Berak ikusi zutena, gero berak bere odola isuriz, hain zuzen ere seiatu bezala egin zuten. Pertsona batek gauz bat adirazi dezake, baino gauz horren alde bere bizia emateko prest dagoenean, berak esaten duenak izugarrizko indarra hartzen du. Esan genezake, eta kasu honetan ez da bat, dira 12. Joan egile da, izela edadez, baino gaineko guztik martiri hil egin zituzten. Gero baita ere Judas dago, eta Judasen partez Matias aukeratu zuten. Baino esan genezake, apostolu hauek denak bere bizia eskaini zioten Jaungoikoari eta bere bizia entregatu zuten, eta ez ziren bizitu halako esan genezake bizitza komodoan, sekuleko egoitzetan eta diru pilo batekin eta ez dakizena sarbitzarekin batera eta bestera nekeak, torturak, gorrotoak, zailtasunak, disgustoak, baita ere momentu honak izango zituzten, eta batez ere Jesusek esan bezala lagunak, lagunak eta etxeak. Etxeak ez halako jabe importante batzuk bezala, jabe inmobiliario importante batzuk bezala, baizik eta onartzen zituztela. Kristauek eta garai hartan minoria kristauek harrera egingo zieten ze pozik Pedro aiatzen bazan edo Bartolomea aiatzen bazan edo ze pozik hartuko zituzten beren etxeetan harrera on hori eta elkar maitasun hori horrek baita ere izugarrizko indarra emango zien Jaungoikoaren bidez aurrera segitzeko. Eskatzen diegu 12 apostolu hauei. Guk ere estimatu dezagula beti Eliza, haien testimonioa, haiek transmititutakoa. Eta gaur egun ere kontutan izan da apostoluen ondorengo diren apezpikuak. Guretzako importanteak dira, hola konsideratzen dituelako Elizak. Eskatzen diogu, bada Jaungoikoari eman dezaigula bere Eliza bihotzetik beti maita dezagula. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala, eta egunero zure erreinuaren bizitza aintzatsuan modu sakonagoan parte hartzera eraman gaitzala. Jesukristo gure Jaunaren bitartez.
Amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada. Ogit ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoalan, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez, gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker,
Pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira, zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, erruki zakizkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, erruki zakizkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Sakramentu miragarri honek janarituta, arren eskatzen dizugu jauna, salbazio fruituak eman dezaizkiguzula, eta beti mantendu gaitezela zure gorespena kantatzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikori. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea,